Jaun-andreok, eguerdion. Inigo Urkullu, Euskal Autonomi Erkidegoko lehendakari jauna, Usue Barkos, Nafarroako gobernuko lehendakari anderea, Jan Rene Etxegarai, Euskal Hirigune Elkargoaren presidente jauna, Eusko Ikaskuntzako lehendakariak, unibertsitateko ordezkariak, agintariak, jaun-andreok eta lagunok, ongi etorri Eusko Ikaskuntzaren mendeurrenaren ospakizunetara. 100 urte igaro dira dagoeneko Eusko Ikaskuntza jaio zenetik eta 40 penintsulan 4 hamarkadan debekatuta egon ondoren bere jarduera berriz martxan jarri zuenetik. 100 urte, 11 bidelagunekin etorkizun hobeago baterako bidea egiten. Izan zirenei, direnei eta izango diren guztioiei zorionak eta mila esker. Tras la brillante interpretación del tema Eusko Hizkuntza del Orfeón Donostiarra, continuaremos con más música, en este caso la de Josan Goikoetxea, Jordana Ochoa y Maider Zapirain. Urrenez urren, akordeoian, bibolinean eta txeloan Johann Sebastian Bachen doinu batean oinarritutako agurra eskainiko digute. Josan Goikoetxeak egindako moldaketa bereziarekin. Oinkari dantza taldeko dantzariak lagunduta egongo dira Lide eta Maili Bengoetxea, Aritz Maiza eta Gorka Duranekin. Nahi duzuenean. Eusko Ikaskuntza sortarazi beharko zuen batzar nagusi baten ideia, Angela Price arabarrarena izan zen,
Bilbon eman zuen hitzaldi batean azaldurikoa. Ideia zabaldu egin zen gero eta Euskal Aldundien laguntza zela bide eta erakunde zein partikular askoren atxikimendu beroari esker, batzar handi hura egin ahal izan genuen. Horrela azaldu zuen Jose Miguel Barandiaranek Eusko Ikaskuntzaren sorrera 1918an hemen bertan Oñatin egindako Eusko Ikaskuntzaren lehen kongresuaren emaitza gisa. Hace la friolera de 100 años, Eusko Ikaskuntza celebró su primer Congreso de Estudios Vascos en esta misma villa. En aquella ocasión, el congreso duró 8 días, del 1 al 8 de septiembre de 1918. El evento marcó un antes y un después. Tal y como apuntara alguien de aquella época, se improvisó para 8 días un pueblo nuevo. Ordutik gaur egunera, 18 kongresu egin dira, aurten egindako 18garrena geroa elkarrekin, atzo eman zituen bere azken urratsak hemen bertan ere bai. Txokolatearen hirian hasi Baionan eta txokolatearen herrian bukatu da gozo-gozo. Mendeurren ospakizuna ezinbestez Oñatin behar zuen izan. Honen bestez ekitaldia irekitzeko Oñatiko alkate jaun Mikel Biainen hitzak entzungo ditugu. Nahi duzunean, Mikel Biain jauna. Euskal Erkidego Autonomoko lehendakari jauna, Nafarroako lehendakari anderea, Iparraldeko Lurralde Elkargoko lehendakari jauna, guretako pozgarria da gaur zuek hemen elkarrekin ikustea. Euskal Herriko zein Espainiar naiz Frantziar estatuko txokoetatik gerturatu zareten guztioi, egunon eta ongi etorri Oñatira. Atzoko irekiera ekitaldian esan genuen ohore bat izan zela duela 100 urte eta ohore bat da berriro 100 urte ondoren gaur Oñatin Euskal Herriko txoko berezi honetan Eusko Ikaskuntzak Euskal Hiriburuetako kongresuen ondorioetatik abiatuta bere ikasketak bertan plazaratu izana. Azpimarratu nahiko nuke Eusko Ikaskuntzak iragan hilabeteetan egin duen ahalegina. Herritarrekin elkar harturik, Euskal gizartearen erronka nagusiei erantzun asmoz, hausnarketa saio kolektiboak emankorrak izan direlako Euskal hiriburuz hiriburu. Euskal Herrirako egitasmo handia izan zen 1918ko ura. Jatorri naiz sentsibilitate ezberdineko jendea elkar harturik jardun zelarik. Eta 100 urte beranduago ere hala izan da. Pertsonak, herritarrak, izan dira hilabeteotan egindako lanaren protagonista. Baina badago elementu bat aipatu nahiko nukeena, eta hori da soka. Euskal gizartea aberatsa da, herri tradizio demokratiko sakonekoa, legalitate espainiar zein frantziarra ezarri zitzaion herri zahar honi duela mende batzuk, baina bere sustrai zaharrak hor diraute. Nafar, Piriniar, eskubide zaharretik edan duten sustraiak. Horri esker, herri honek badaki eta erakutsi du erronka anitzei modu komunitarioan, kolektiboan elkar harturik erantzuten. Eta horixe da hain zuzen guztion arteko indarra. Eta esan dudan hau zerbaitek ondo irudikatzen badu, hori da soka. Herritar eta orotariko herri ordezkariak soka bakarrean, maila berean elkar harturik. Euskal Herria, Euskararen herria amankomunean. Duela 100 urte horrela egin zuten gure aitonamonek eta horrela egin dugu edo saiatu gara gaurkoan ere. Oñatin sortu zen eta Oñatin ematen diogu aro berrirako behar duen bultzada kolektiboa Eusko Ikaskuntzari. Zorionak beraz eta sokari ondo helduta bideon Eusko Ikaskuntzari. Ez nuke amaitu nahi, edo bukatu aurretik behintzat, eskerron berezi bat luzatu nahiko nieke, kongresu honen antolakuntzan, fin aritu diren Eusko Ikaskuntzako kideei, udaletxeko langile, zinegotzi,
eta hor ibilidean guztiei, eta bereziki parrokiako parrokoari eta parrokiako juntari ere bai, gaur kontanateak zabaltzeagatik, atzo eta gaur. Eta eskertza berezi bat, nola ez, oinatz dantza taldea, Irizar aita labak, Oier Araolasa, eta zerrenda oso luzea izan liteke, batez ere, mendeurren honentarako, horren simbolismo berezia daukan, aurrezku hau landu izanagatik. Jaso ezazue, agur bero bat, guztiok, eta gozatu egun hontan gure herriaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Biain jauna. Jarraian, Eusko Ikaskuntzako mendeurrenaren lehendakaria, Xabir Alkorta jaunaren adierazpenari helduko diogu. Alkorta jauna, nahi duzunean. Inigo Urkullu jauna, Xue Barko Sanderea, Janzerne Etxegarai jauna, agintari eta bertatu zareten Euskal Zale eta lagun guztioi egunon eta ongi etorria zabaldu nahi dizuet. Orain dela 100 urte, hemen ordezkatuta zaudeten lau erakunde fundatzaileak, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroko ordungo aldundiak sortu zenuten Eusko Ikaskuntza. Zertarako? Kontestu nahasiaretan, kinka larrian zegoen gure kulturari, euskara galtzeko zorian zegoen arriskuari, unibertsitate falta eta erakundearen ahultasunari erantzun bat emateko. Testualki, lehenengo kongresuko idazkariak itxierako saioan hau esan zuen. Es la hora del corazón. El alma vasca necesita más espacio, más amplitud. Prevé que van a serle estrechos los viejos límites. Es la hora solemne del País Vasco. Necesitamos unión. Eta baita ere, creamos Eusko Ikaskuntza, Sociedad de Estudios Vascos, como asilo sagrado de nuestras aspiraciones. Eta hau ere, no creamos una academia, sino una organización en la que debe participar el pueblo. 100 urte hauetan, saiatu da Eusko Ikaskuntza bere sortzeko helburuari erantzuten. Atzo amaitu genuenarekin 18 kongresu egin ditugu. Denak mugarriak izan dira gure ibilbidean. Momentuko erronka eta gure herriarentzat lehentasuna zuten gaiari erantzun nahian. Azken ezoiko honek, kongresu honek, izan ditu bere ezaugarriak. Horien artean hauek aipatu nahi ditut labur. Mendeaurrenaren gakoan edo momentuan txertatuta dagoela. Orain ere mundu mailan oso nahaztu eta eraldakor dagoen egoeran honetan gure irakurketa, egokitzapen eta erantzuna behar dugulako. 4 urte dela ordun aukeratutako gaiari heldu diogulako. Lurraldeari, Euskal Herri osoari begiratuta egin diogulako. Horregatik, Baionan hasi, Gasteiz, Iruña, Bilbo eta Donostitik pasa ondoren berriro Oñatin biltzen garelako. Prozesu parte hartzaile baten 1000 eta gora pertsona eta erakunde bidelagun izan ditugulako. Aditu, aritu, norbanako erakunde eta instituzioen ekarpenak jaso ditugulako. Liburu zuria, atzo bere oinarriak azaldu genduen liburu zuria lekuko. Eta azkenik, modu propositiboan, gure ahulezi eta erronkak saiestu gabe etorkizunari begira, kohesioa eta elkarkidetza bilatuz, herri egitasmo bat
eta agenda bat eskaintzen ditugulako. Gero elkarrekin leloari erantzunez eta etorkizunari begira, orain dela 100 urte bezala, gaur ariketa hau egin ondoren denona den eusko ikaskuntza zabalago, indartsuago, aberatsago eta eguneratuago bat daukagu. Eta horrela azaldu eta eskaini nahi diezuegu den hori. Herri mailan narratiba partekatu bat falta dugu. Inteligentzia kolektiboa aktibatu beharra daukagu. Ongizate orokorra bermatzeko eta nortasun politiko amankun bat indartzeko, gobernantza demokratiko berriaren baitan. Baditugu pertsonak, balio partekatuak eta kapital soziala etorkizuna eraikitzeko. Gai izan gara, herri bezala, besteak beste, euskara bizi berritzeko. Krisiei erantzun bat emateko, etorkinak integratzeko, Ipar Euskal Herrian agenda instituzionala garatzeko eta ezberdintasunak kudeatzeko. Euskal lurralde guztiak ditugu gaur erakundetuta. Alabaina, argi dago erakunde eta herritarron arteko kohesioan urratsak eman behar direla. Euskal lurraldeen arteko harremanak sendotze aldera, politika publiko partekatuak indartu behar ditugu. Eta guzti hau denon artean egin behar badugu, baldaukagu lana bideratzeko erakunde egokiagorik hain zuzen horretarako jaio zen eta inder berritua daukagun eusko ikaskuntza baino. Bukatzeko, irakurriko dizuet 1918ko Kongresuko presidentea izan zen Julian Elortzak itxierako saioan esan zuena. Doy las gracias a cuantos han contribuido a la celebración de este memorable congreso. Permitidme, esan zuen, que como expresión de todos nuestros anhelos, como satisfacción a esta honda emoción que a todos nos domina en estos momentos, pronuncie una frase que debéis grabar por siempre en vuestro corazón. Viva el País Vasco. Horrela bukatu zuen Julian Elortzak. 100 urte igaro ondoren eta bere hitzak errepikatuz nik ere hori esan beharra daukat. Gora Euskal Herria eta bizitza luzea eta oparoa eusko ikaskuntzari. Mila esker guztioi. Eskerrik asko, Alkorta jauna. Entzun ditzagun orain Eusko Ikaskuntzako lehendakari Iñaki Dorronsoro jaunaren hitzak. Agintari, unibertsitate, euskaltzaindia, jakiunde, beste erakunde, herritar eta bazkide lagunok. Orain 100 urte, hementxe Oñatin egin ziren ekitaldia gogoratzeko bildu gara gaur hemen. Eta gure aintzindariei omen egiteko, gure herria zerbitzatzeko asmoaren berri emateko, Eusko Ikaskuntzak 1918an Euskal Erakunde Publikoetatik jaso zuen mandatu argia berritzeko eta zuei guztioi bihotz-bihotzez eskerrak emateko, bideo honetan adorez eta ahaleginez laguntzeagatik. Gogoratu behar da, lehen kongresu hura mugarria izan zela gure historia modernoan. Arez gero, ezagutza sustatu du Eusko Ikaskuntzak eta Euskal Herriko lurraldeen asmoei forma eta zehaztapena eman die sasoi hartan lehenesten ziren alorretan. Gainera, askotariko ekimenak proposatu
eta proiektu garrantzitsuak egin ditu Euskal Herriaren funtsesko gabezien inguruan, bereziki, unibertsitatea eta 4 probintzietako erakundeak sendotzeko eta egitura berriak sustatu ditu. Eusko ikaskuntza bera izan da lehen egitura hoietakoa, bai eta nagusia ere, eta segidan Euskaltzaindia eta geroago Lorratzorri jarraikiz, orain dela 10 urte sortu zen Jakiunde Zientzia, Arte eta Letren Akademia. 1918an, nagusiki elite intelektual bat zegoen ezagutzan jantzia, eta haiei eskertu behar zaie ezagutza hura herri egitasmoaren mesedetara jarri izana. Aurrez lan mardula eginda, Oñatiko Kongresuan biribildu zuten azken emaitza hura eta herritarren esku utzi, jendez betetako plazan soka dantzan lotuta. Iritsi da 100 urte goraberatsu hauetan egindako lana aitortzeko unea. Ingurua bar, proiektu burutzapen eta batez ere, protagonista guztiak gogoratzea oso luze joango litzateke, nire esku hartzearen mugetatik haratago noski. Aurrendari haien utopia asko eta asko gauzatu egin dira. Gaur, 100 urte eta gero, mende aldaketarekin batera, agertoki aldakor erabat ezberdina bizi dugu. Hiru urtez aztertu eta eztabaidatu ostean adostu dugu partekatutako etorkizuneko proiektu bat egituratu beharra dagoela eta ezaugarri hauek izan behar dituela. Sistema demokratiko eta kooperatibo berri batean funtsatutako. Herritarrari ekiteko ahalmena emango dio, arlo komunean erantzukide baita. Aniztasuna errespetatuko du, berrikuntzaren alde egingo du. Gauza izango da, aberastasuna sortu eta metatzeko, eta egoki banatzeko, baita ekonomia garatu eta inguru naturala zaintzeko ere. Eta bere ardurapean hartuko du gure kultura eta euskara garatzea eta bizitza osoan zeharko hezkuntza, funtsesko elementuak baitira barne kohesio handiagoa lortzeko. 1918an ezagutza oso hedatuta dago euskal gizartean. Oñatin aldarrikatutako unibertsitatea eraikita dago eta aditu ugari sortu ditu diziplina ezberdinetan. Aldi berean, herrigintza indartsu bat garatu da eta aditu asko daude han eta hemen, eskarmentu handikoak gizarte erakunde espezializatuetan. Eta erakunde publikoetan ere ezagutza handia metatu da, bai langile finkoengan eta baita aldiroko hautetxietan ere. Ilusioz eta arduraz beteriko abagune honetatik abiatuta, 20. mendean piztu zaizkigun kezka berriei ikerketa, hausnarketa, azken finean adimen kolektiboaren dinamikatik erantzun adostuak emateko nahi indarberrituak mugitzen gaitu gaurko eusko ikaskuntzakoak ere. Behin, 18. Kongresua amaituta, eusko ikaskuntzak bere egiten du haren eduki eta ondorioa, eta lanean jarraituko du erakunde publiko, zientifiko eta sozialekin proposamen hauek gauzatze bidean jartzeko. Azken finean, Euskal Herriaren etorkizuneko ikuspegi eraberritu bat garatzeko eta gaur egungo erronkei aurre egin laguntzeko irtenbide ausart eta kementsuak emateko erakunde bat izaten jarraitzen du eusko ikaskuntzak. Hori da gure xedea. Zuen babes eta konpromiso aktiboarekin beste 1 urte emankor eta arrakastatsu opa dizkiot eusko ikaskuntza eta Euskal Herriari. Beti denok elkarrekin. Eta orain da momentua lagundu diguten guztiei eskerrak emateko. Gure sortzaile aldundiei eta gaurko Nafarroko gobernua dena eta gogoratu joan zen martxoaren 14ean Bilbon eusko ikaskuntzarekiko konpromisoa berretsi zutela. Eusko Jaurlaritza,
Ipar Euskal Herriko Elkargoa eta Kultura Ministerioari. Euskal Herriko hiriburuetako alkateei, baita gurekin lankidetzan ari diren udalei ere. Hiriburuetako alkateak izendatu ditut, eta herri txikien etorkizunei buruz aritu garen enean eta izendatuko ditut 3 herri txiki Euskal Herriko mugetan daudenak. Barkoxe, Aintzin eta Añanako Gatzaga. Eskerrak zuei ere. Hainbat sari eman dizkigu zuen erakunde, komunikabide eta elkartei. 11 eta musikasteri. Mendeurreneko liburuan parte hartu duzuen idazle eta editoreei. 11 seme alabaren antzeslana posible egin duzuen idazle, zuzendari eta antzesleei. Mendeurreneko ospakizun honetan parte hartu duten Donostiako Orfeoi, Oñati eta Arizkuneko dantzari, txistulari, Gontzal Mendibili eta Joxan Goikoetxeari. Eta bereziki, Oñatiko alkate, parroko eta antolatze lanetan lagundu diguzuen guztioi, baita Oñatiko herriari. Eta eskertza honetan ezin dut ahaztu, gure Jean-Michel Larrasket, azken txapan joan zitzaiguna. Jean-Michel sentitzen dut Edgar Moren Baionara ekartzerik ez izatea, baina ziur nago nunbaitetik momentu honetan oso pozik begiratzen ari zarela. Eta azkenik, Xabier Alkorta, eskertu nahi zaitut hemen, egin duzun lan ikeragarriagatik. Horien guztien laguntzari gabe, ezin izango genuelako gaur hemen bukatzen ditugun 18. Kongresu eta Mendeurrena ospatu. Eta orain mesedez, Ana Urkiza Andrea, Argitxu Etxandi Andrea eta Xo Agio jauna zuei dagokizue Eusko Ikaskuntzaren 2018ko adierazpena irakurtzea. Eskerrik asko denoi. Duela 100 urte, Oñatin egin zen lehen kongresua mugarri bihurtu da gure historia garaikidean. Orduan finkatutako oinarrien gainean, eraikia izan ziren ondoko urteetan gure herriaren garapenak ezinbestean behar zituen estrategia eta egiturak. Gainera, eta bulkada hori eusteko, kongresu berak erabaki zuen Eusko Ikaskuntza sortzea. Bertan bil zitezen Euskal Herriko andre gizonak edozein izanik klase soziala, ikasketa maila edota atxikimendu ideologikoa. Ikerketa bezain bat ekintza maite zuten pertsonak eta ardura partekatua sentitzen zutenak. Herriaren kohesioaz eta aurrerapenaz bezala, Euskararen, Euskal izaeraren naiz kulturaren babesaz eta sustapenaz. 1918tik ona, Eusko Ikaskuntzaren egitekoa izan da bere sojera eragin zuten kezka haiei edukia eta erantzuna ematea. Alde batetik ikerkuntza eta kultura zantzu zabalean sustatuz eta gurea unibertsaltasunean txertatuz. Bestetik, gure komunitatearen garapenak etorkizunean izango dituen erronkak jorratuz. Duela 100 urte bezala, gaur ere, agertoki berriak eta irismen zabaleko ziurgabetasunak ditugu aurrera bidean. Eragin handiko aldaketa eta joerak ezagitako erronkei egin behar diegu aurre. Aranola, iraultza teknologikoak eta gorantz datozen makrosektore produktiboak. Globalizazioa eta gune teknoekonomikoen leku aldatzea. Digitalizazioa, bioanistasuna urritzea eta klima aldaketa. Migrazioak eta anistasunaren kudeaketa. Eragile botere geopolitiko berriak. Demokrazia ahultzeko joera globala eta Europako ongizate ereduaren neurri bateko akidura, besteak beste. Eta bajura begirako erronkak ere ez dira makalagoak. Jaiotze tasa apala eta bizitza luzatzea. Euskararen naiz euskal kulturaren bizi berritzea. Euskal lurraldeen kohesioa eta memoria historiko partekatua eraikitzea.
Euskal Herria munduko periferian gelditzearen arriskuari aurre egitea, gure ehun produktiboa eta soziala ontzea edota gure bizikalitateari eustea. Globalizazio prozesuak bultzatutako munduaren azkartzeunek nora eza eta ziurgabetasuna sortzen ditu. Beldur kolektiboari erantzundakioke ezkortasun antropologikoarekin eta ondorioz etor daitezke itxikeria, xenofobia eta askatasunen murrizketa. Ez da hau gure herriak nahi duena. Ez da Eusko Ikaskuntzak mende berrian defendatuko duen ikuspegia. Lurraldearen aldarrikapena eta Euskal Herriko lurretan bizi den komunitatearena hori da egitasmo kolektibo itxaropentsua, kohesioan eta elkartasunean oinarritutako espazioa sortzeko, bertan bizitza duina izan dezan Euskal hiritargoak, bai egungoak eta bai etorkizunean jaso dezakegunak. Gure herriak malegutasun nabarmena erakutsi du aldaketei egokitzeko, eta haue emandako erantzun proaktiboetan bikaintasuna erudiesteko. Hobetzekoak ere bati dugun arren, gizarte kapital esanguratsua metatu dugu ondoko osagaiekin. Gauzak ondo egiteko joera, gizarte erantzukidetasuna, ekintzailetasuna, lankidza, gure kulturaren eta euskararen defentsa, barne elkartsua, etorkinak berretakotzeko gaitasuna edota anistasunari errespetua, osagai bakoitza bere neurian. Ezaugarri hauek eman digute iraganean bizilautako indarra eta oinarriztendua dira gaur etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Dena den, balio kolektiboak ez dira alda ezinak. Baldintza sozialen eta iraganeko historiaren ondorio dira. Horregatik, arro sentiarazten gaituena nabarmentzearekin batera, ezin aipatu gabe utzi aurrerantzen indartu beharreko balio batzuk. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna, ezberdinekiko empatia, ongi komunalekin konpromisoa eta lurrari errespetua. Atzean geratzen da zalaparta handiko 20. mendea, zeinetan gure herriak ezagutu baitituen gerotakari odolutsuak, gerrak, politikeriak eta sufrimendea, eta baita ere kulturalen loratzea. Garapen ekonomikoa eta aurrerapenak berdintasun sozialen bidean. Gure herriak erakutsi du baduela erresistentzia eta hausnarketa. Gaitasun aski unerik gogorrenak gainditzeko, baita berrarusketzeko eta bizikidezelako esparroa eraikitzeko. Gogoan esan behar dugu iragana. Etorkizun baketsuaren bermeniko onena da akats eta lorpen kolektiboak biltzen dituen oroimen integrala. Etorkizun horrek posible egin behar ditu herri egitasmo guztiak, justizia, elkarrekiko errespetua eta aitortza oinarri. Duela 100 urte, Oñatiko lehen kongresoak asmo handiko agenda finkatu zuen. Neuri handian bete dena. Eta gaur dagokigu utopia ura egunaratzea. Helburu horrekin Eusko Ikaskuntzak 3 urtez bildu ditu geroa elkarrekin lelopean, akademiako, gizarte antolatuko eta erakundeetako ehunka pertsona adituak eta arituak, Euskal Herrira 21. mendean artikulatzeko funtsezkoak diren 5 aztergai lankidetzan jorratzeko. Kohesio Euskal gizarte anitzean, garapen sozioekonomikoa, gobernantza demokratikoa, Euskararen etorkizuna eta irudietara kolektiboa eta gizarte agertoki desilatuak. Eusko Ikaskuntzaren adierazpena. Gaur, bere mendeurrena dela eta, Euskal gizartearen eta bere ordezkarien aurrean, Eusko Ikaskuntzak ondokoa adierazi nahi du. 1918an,
oinadien ireudekatu ziren hainbat agertoki, errealitate bihurtu dira neurri handi batean. Lehen aldiz, Euskal Lurralde guztiek dituzte erakunde propioak, autogobernu maila ezberdinekin. Baditugu kalitatezko sistemak hezkuntzan, osasunean eta gizarte babesean. Nabarmen bizi berritu dira euskara eta kultura. Unibertsitateak sortu dira. Euskal gizarteak bizi maila ona du eta bere erabakitzeko ahalmena areagotu egin da. Oinarri honen gainean eta jabetuta mendeberriko erronka sakonei soilik aurre egin ahal izango diegula gure adimen kolektiboa aktibatuta eta lankidetzan hausnartzeko eta erabakitzeko dugun gaitasuna indartuta, etorkizunerako egitasmo eta helburu berriak proposatzen ditugu 5 lan ildo hauen inguruan. Lehenbiziko lan ildoa. Globalizazioaren eta aldaketa lasterraren abagunearen aurrean beharrezkoa da hausnarketa partekatua eragitea Euskal Herriko herritarren eta lurralden artean herri ikuspegitik erantzuteko ondoko galdegaiei. Non eta nola kokatu nahi dugun munduan. Nolako harremanak nahi eta behar ditugu Europakin eta estatuekin, Espainia eta Frantziarekin. Nola demokrazian sakondu eta nola bultzatu Euskal Lurralden arteko kohesioa eta elkartasuna. Bigarren lan ildoa. Euskal Herriaz hausnartzeko esparru bat artikulatzea. Esparru horrek ahalbidetu behar du egitasmo komuna sendotzea. Harreman egonkor eta egiturazkoak finkatuz, gizarte, kultura, politika eta ekonomia eragileen, udalen eta erakundeen artean, berdin esparru materialen, zein simbolikoan konfiantza sareak sortuz. Hirugarren lan ildoa. Identitate partekatua eta komunitate egitasmoa eraikitzea. Hiritartasun kontzeptua sakontzea eta itun sozial berri baterako bidea bilatzea, aniztasuna onartuz, eta nahi ez diren ezberritasunei aurre eginez, interes komunak josiko dituzten egitasmo partekatuen bitartez. Proposatzen duguna, aniztasuna ehuntzea da. Identitate partekatu batean, balio komunen inguruan, euskara eta euskal kultura ardatz hartuta. Eta ezagutzaren gizartea eta eztabaida soziala batuta, herritarren partaidetza aktiboa oinarri izango duen identitate solidarioa eraikitzea, horretarako modu aktiboan erabiliz hezkuntza sistema, kulturarena eta sistema komunikabidena edo komunikatiboa. Laugarren lan ildoa. Ekonomia sustatzea ingurumen eta gizarte garapen jasangarriaren mesedetan. Sinetsita gaude benetan, gizarte babes zabala, eraginkorra eta jasangarria bermatuko dituen eredua herrialde egitasmoa dela Euskal Herriarentzat eta gizartea trinkotzeko tresna paregabea. Eredu inklusibo bat oinarrian izango dituena belaunaldien arteko elkartasuna, ingurumen jasangarritasuna eta genero berdintasun egiazkoa. Horretarako, funtsezkoa deritzogu erraztea, ehun produktiboak kalitatezko enpleguaren sorrerari eta aberastasunari egiten dien ekarpena eta lan harreman marko egonkor eta ahalbidetzea itunaren eta elkarrizketaren gainean. Eta bosgarren lan ildoa, gizartearen ongizatera bideratutako gobernantza kolaboratiboa ezartzea. Euskal hiritar guztien bizitza duina bermatzea aldera, beharrezkoa ikusten dugu bere erabakin ahalmena sendotzea eta berau garatzea. Gobernantza demokratikoan sakonduz. Pertsonak gai izan daitezen adostasun zabalak eraikitzeko
eta saiestu ezin diren desadostasunak kudeatzeko. Eusko Ikaskuntza, Menderrueneko Kongresuan, gure herriaren etorkizuneko galderagakoen gainean hausnarketa sakona egin ondoren, zinez prestatuta dago eta guztiz prest, lankidetza estuan jarduteko erakunde publikoekin, eragile politiko eta sozialekin, unibertsitateekin eta herritarrekin, tinko eutxiz bere sortze egiteko gaurkotuari. Herri garapenerako ikuspegi orokorra eta arnaz luzekoa lantzea politika publikoen eta gizarte beharren mesedetan. Ilusioz, benetan ilusioz, eta zuen babesaren konfiantzan irekitzen dugu gaur hemen, Mendeurren berri baten orrialdea. Mila esker. Gipuzkoan bagera, Ziberun bagire, ta Bizkaian bagara. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Ziberun bagire, ta Bizkaian baita ere Lapurdita Nafarra. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaia gara, naiz eta hitz ezberdinez bat bera dugu hizkera. Guztiok anaia gara, naiz eta hitz ezberdinez bat bera dugu hizkera. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Ziberun bagire, ta Bizkaian bagara. Baita ere Lapurdita Nafarra. Herri bat dugu osatzen, beragan gara sentitzen, eta gure zabarkeriz ez daigun utzi hondatzen. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskera azkartzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskari askatzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskera azkartzeko oraintxe dugu aukera.
ederra, benetan, eskerrik asko bihotzez, izan gaitezen Anai Arreba urte askoan. Mendeurreneko ospakizunen amaiera hitzak gure lurraldetako 3 agintarienak izango dira. Orain 100 urte Gregorio de Mujikak Eusko Ikaskuntzaren lehen kongresuko idazkariak egin bezala, eurei dagokie gaurko ekitaldia ixtea. Aurrena, Euskal Hirigune Elkargoko presidentea Jan Rene Etxegarai jauna entzungo dugu. Eusko Ikaskuntzako lehendakari jauna, Nafarroako gobernuko presidente anderea, Eusko Jaurlaritzako lehendakari jauna, jaun andereak, plazer handiz etorri naiz, egun zuen artera, Eusko Ikaskuntzaren mende urenaren ospatzea. Badu orain egun urte, Eusko Ikaskuntzak hainbat gogoeta eta ikerketa bultzaltzen duela arlo guzietako pentsalariak eta zientzialarik bilduz. Eusko Ikaskuntzaren lanei esker. Etorkizuneko erronkak aurre ikusi dira. Ikuspuntuak partekatu dira, eta ororen buru elkarlana ahalbidetu da. Elkarrekin pentsatuz, elkar ulertzea lortzen baitugu. Iparraldean, eskual elkargo beria molde horretan sortu dugu. 20 urtez, Garapen kontseluan eta hautsien kontseluan horizonte ezberdinetzako eragileak elkarrekin lanean ari izan gira. Proiektu komun hori ontzen. Eta horretarretzi nahi nuke lan horretan Jean-Michel Larrasquet. Iparraldeko eskual ikaskuntzako lehendakariak izan zuen eragine. Oraino, gogoan, ditun hautetzen kontselutzo lehendakari nintzen garaian, elkaranikin izan genuet solas aberatzak. Nous clôturons aujourd'hui le centenaire d'Eusko Ikaskuntza. Je suis très heureux et très fier de représenter ici Iparralde pour l'achèvement de ce 18e congrès d'études basques. Congrès qui avait débuté à Bayonne en octobre dernier. Geroa Elkar Ekin, notre futur ensemble. C'est la thématique de cette journée de clôture de la plus belle manière qui soit pour le centenaire d'Eusko Ikaskuntza. Ce congrès a fait escale dans tout le Pays basque, du nord au sud, d'est en ouest, et tous les territoires sont représentés, pour regarder ensemble vers l'avenir. Nous avons tant de sujets qui nous rassemblent. La culture, la langue bien sûr. Le Pays basque est un point de passage majeur dans l'Europe. L'actualité nous le rappelle. C'est autour d'acteurs tels qu'Eusko Ikaskuntza, des réflexions partagées que nous pourrons construire des solutions communes. Zorionak Eusko Ikaskuntza, iraun beza beste, hainbeste mendetan. Mil esker.
Mila esker, Etxegarai jauna. Orain, Usue Barkos Nafarroako gobernuko lehendakari andereak hartuko du hitza. Lehendakari jauna, Euskal Hirigune Elkargoaren presidentea, lehendakaria, Oñatiko alkate jauna, Eusko ikaskuntzako zuzendari eta agintariek, Eusko Jaurlaritzako eta Nafar gobernuko kontseilari jaun andreak eta nola ez jaun andreok lagunak denak. Pozgarria da, oso, benetan, Eusko ikaskuntzaren mendeurrena ospatzeko ekitaldi honetan parte hartzea. Gaurkoan mende oso baten ibilbide oparoa aitortzeko eta Eusko ikaskuntzari horretan jarrai dezan bihotz emateko bildu gara hemen. Orain 100 urte gu ordezkari gaituzten erakundeek egin zuten bezala. Harreroztik, Nafarroaren eta Eusko ikaskuntzaren artean harreman luze eta ugaria eratu da. Nafarroako Foru Aldundia Eusko ikaskuntzaren sortzean izan zen, erakunde sortzailetako eta erakunde zientifikoak egin duen mende osoko jardueran, Nafarroa egonda aldi oro azken kezka, aztergai, asmo eta hausnargaien artean. Por eso es un verdadero honor como presidenta del Gobierno de Navarra tomar parte hoy aquí en los actos de celebración de este siglo de trayectoria, tal y como hicieron, en el olvido de algunos queda una mancha borrosa, pero tal y como entonces hicieron los mismos representantes del pueblo de la sociedad de Navarra. Hace ahora 100 años, aquí en Oñati, comenzaba Eusko Ikaskuntza una andadura cultural, una andadura científica que se ha desarrollado en todos los territorios. Siempre ha dejado patente su total compromiso con nuestra sociedad desde el trabajo ligado a su realidad y a sus necesidades en las distintas áreas de conocimiento, de historia, de antropología, de sociología, economía, agricultura, educación. Aipamen berezia merezi du euskal kulturarekin eta euskararekin izan duen ardura. Aldeko ekintza ugari antolatu zituen alakoak hain beharrezkoak eta hain urri ziren garaietan bereziki. Aurten mende urrenaren jarduera nagusitzat, Eusko Ikaskuntzak 18. Kongresua antolatu du Geroa elkarrekin lemapean. Kongresua hiriburu nagusietan eta plaza honetan ere, hiriburu nagusi, bereziki Oñatin gauzatu da. Parte hartze zabala, iritzi truketinkoa eta gogo eta sakonak egon dira biltzarraren antolaketaren prozesuan. Eta zinez, eskertzekoa da 18. Kongresua antolatzeko bideratu duen ariketa kolektiboa. Kongresua hausnarbide mamitsua izan da nahi dugun gizartea irudikatzeko, gure lehentasunez eztabaidatzeko, gure aniztasunean gure indarra ikusteko, azken finean gure etorkizunaren erronkei asmoz eta jakitez nola erantzun gogoeta egiteko. Bizigaren momentu historikoan gogoeta parte hartzailea eta askotarikoa ezinbestekoa dugu. 21. mendeko gizarteok bizikidetza eta gizarte kohesioa dugu erronka eta premia horiek elkarrekin lan egitera behartzen gaituzte. Eta gainera aniztasunaren eta elkarrizketaren balioetan erabat sinetsirik bermatu nahi dugun gizarte askearen eta demokratikoaren arroinak aniztasunean eta elkarrizketan baitautza. Horretan egin du Eusko Ikaskuntzaren 18. Kongresuak ekarpen baliotsua oso. Eta ariketa horretan guztiz bat egiten du Nafarroako gobernu honek legealdiaren hasieratik bere egin dituen balioekin. Por todo eso, felicitar a Eusko Ikaskuntza por esos 100 años que hoy cumple, quizá debiera decir que hoy cumplimos, pero también quiero, al margen de mi felicitación, darle gracias por el camino recorrido a lo largo de este siglo, por la sensibilidad y el esmero que ha demostrado siempre con las necesidades y con los problemas de nuestra sociedad. Nire hitzei abarilera emateko, Nafarroako gobernuaren izenean Eusko Ikaskuntzari bihotz eta adore eman nahi dizkiot, haren bidean segitzeko orain arte bezain arduratsu
aurrerantzean ere. En ese camino tendrá siempre el apoyo del Gobierno al que represento y estoy segura, no tengo ninguna duda, el reconocimiento y el agradecimiento de toda la sociedad navarra. Beraz, eskerrik asko, zorionak eta unitzurtez. Eskerrik asko, Barkos Anderea, zure hitzengatik. Eta amaitzeko Iñigo Urkullu lehendakari jaunaren hitzak entzungo ditugu. Barkos Anderea, Etxegarai jauna, eta zuekin batera zaudeten herri agintari eta herri ordezkari, Eusko Ikaskuntzaren presidente, arduradun eta kideok, herri gizataldeetako ordezkariak, jaun Andreak, egunon. Lehenik eta behin, Eusko Ikaskuntzari, eskerrik asko zuen gonbidapenarengatik eta zorionak 100 urte hauek indar bizian ospatzeagatik. Orduko hitz batzuk erabiliz eta orduko hizkera erabiliz, lehenengo arau honekin jaio zen Eusko Ikaskuntza duela 100 urte, hala zioen. Euskal Herria maite duten eta ikasbidez argitu nahi luketen guztiak biltzea da baltzu honen xedea. 100 urte ondoren, xedea xede, Eusko Ikaskuntzak aurrera jarraitzen du eginkizunetan orduan bezala etorkizunari begira. Lorpen handia da orduan eta gaur elkartu garen guztiok xede bera onartzea eta zabaldu nahi izatea. Euskadiren eta Euskal Herriaren eta Baskoniaren euskararen lurraldean bizi gara. Uste baino gertuago eta gaur gertutasun horrek gerturatzen jarraitzeko indarra ematen digu. Eusko Ikaskuntza nació hace 100 años, ha sabido mantener viva la llama de su espíritu y nos ofrece hoy un ideario para el siglo XXI. Cito, personas unidas por su amor al estudio y a la acción, preocupadas por la cohesión y el progreso del país, la defensa y promoción de su lengua, los signos de identidad y el patrimonio cultural propio. Duela 100 urte landatu zuten hazia ondo erein eta zaindu duzue. Gaur, zuhaitz sendo bat dugu, gure kultura babestu eta bultzatzen duena, adarrak mundu zabalera irekita duena. Zuhaitz honen ondoan elkartu gara eta auzolana eredua onartu dugu, elkarrekin gure herriaren sustraiak sustatzen eta adarrak zabaltzen jarraitzeko. Elkarrekin etorkizuneko erronkei erantzuteko. Hezkuntza, demografiaren erronka eta gaztedia, digitalizazioa eta berrikuntza, Euskadi, Euskal Herria, Baskonia, País Basko, Pei Bask, Baskenland, Basque Countryren nazioartekotzea. Gaur, baltzu honetan elkartu gara, elkarrekin, elkarlanean, auzolanaren bidez, gure herriaren erronkei egoki erantzuteko, gure herria eraikitzen jarraitzeko. Xede honekin, bat egiten dugu Eusko Ikaskuntzak lehen 100 urteak betetzen duen egunean. Harro zaudete eta harro gaude egindakoarekin eta elkarrekin egin dezakegunarekin. Eskerrik asko Eusko Ikaskuntza urte askotarako geroa elkarrekin, asmoz eta jakitez. Zorionak.
Eskerrik asko Urkullu jauna. Honezkero, heldu gara Eusko Ikaskuntzaren mendeurrenaren ospakizunen amaierara. Gogoan izan, jarraian Foru Plazan Arizkungo dantzak ikusteko aukera izango dugula, Bastandarrak dantza taldearen eskutik. Sartu garen atetatik irtengo gara plazarantz. Eta orain bai, agur esateko ordua heldu zaigu, eta agurtzeko zer hobeagorik agur jaunak baino. Es bien curiosa además la vinculación entre Eusko Ikaskuntza y este tema de tan grande solera. 1918 urteko San Inazio egunean, uztailaren 31an, Aita Donostiak aukeratu eta harmonizatutako doinua ezagutarazi zen. Euskaldun lotoskaria izenekoa jatorriz, agur jaunak izenarekin eman zen ezagutzera. Antza Lapurdiko pelotariek kantatzen zuten doinu hau. Tras su interpretación en la inauguración del primer Congreso de Estudios Vascos, el 1 de septiembre de 1918, se convirtió en un emblema musical popular. Gaur, Donostiako Orfeoiaren ahoetatik entzungo dugun bertsioa, duela 3 urte Euskal Herriko Unibertsitateak proposatutako bertsioa izango da. Bertan, Andreak aipatzen dira. Mila esker, guztioi gaurkoan hemen izateagatik, segi dezagun elkarrekin lanean, urrengo mendeurrena gutxienez, oraingoa bezain oparoa izan dadin. Ondo izan.